Kompartza, haupa, kompartza euskalduna. Mesedez pankartaren atzetik guztio. Tipitapa, tipitapa. Ez da entzuten, ez da entzuten. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Uribarri badator korrika. Uribarriko konpartzarekin batera. Konpartsak ere ezinbestekoak doguzalako euskararantzako. Zuek egiten da zuen lana ezinbestekoa da. Haupa zuek, gora lekukori, gora lekukoa. Edertari zarete. Venga, abestuta dantzatu. Vamos, al ritmo alto. ¡Aupa bizikoza! Zuek bai bazaretela bizikotata! Egunon! Iba zuek! Guazen, erdialdean! Joan dadila erdialdean! Hori lekuko hori Uribarri badator korrika. Zure sudurrean txirriz. Haupa egine, haupana. Usu handi bat. Haupa zuek. Eta orain azaldu behar dugu. Tantaka jartzen du, baina tantakatik maukara pasako da. Euskal Elkartea hemen Uribarri, gora zuek. Zuek zarete Euskararen erdigunea, auzoa. Haupa Uribarri, haupa mauka. Eta haupa tantaka bi bat. Iba zuek! Vamos, erritmo hartuzta! Maite zaituztegu. Gora, lekuko hori! Aupa, tantaka, aupa, mauka! Ongi etorri, mauka! Hori da martxa, hori da sasoia! Ze pasada argazki ametik. Zuek ez duzu ikusten, baina gu behitu dana. Zerako jatxatza Uribarri! Uribarriren euskara zerugulako! Euskara pizina idugulako! Ikasi, lan egin, euskara zerugulako! Haupa Uribarri eskola! Haupa zuek! Gora lekuko Uribarri eskola! Zebuena data! Zebuena da! Erdia, oso ondo. Tranqui, zuen erritmoa. Oso zezaze! Hori da erritmoa, nahantu. Gero zuen atzean joko bina. Kontuz pivotekin, espaloitik ez joan, min hartuko duzue. Eta denok, ondo nahi zaituztegu, Haupa Uribarri! Badator korrika! Zuek euskara zarete, zuek bai! Maite zaituztegu, Euripean be, Uribarri! Pilla patata tortilla. Artxandape! Altxaleku gori artxandape! Laguntzale eta guzti! Zendu zuen laurala! Laguntzale egiten dore zarete gazta horriren bat eta ikusten dut ikorti! Artxandape ikastola gurekin. Ikastola eta euskaraz. Eta auzoan. Euriak irizkaitu, geldituko! Vamos, bide eginez! Lau tanta dira, hori zer da guretzat, euskararen txat, korrikaren txat. Kontuz pivotekin, hori bai, sartu nini. Aupa erritmoa! Venga, guazen erritmo mandatzera! Eta zuen! Zarata egiteko presketorri zaretean azer! Tipi-tapa! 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 Tipi-tapa!
lekukoa gora. Venga, hori. Gora lekukoa, hori. Atajatzetik, Bilbora. Eguno, kuadrilla! Bai, jartzen zuen, astear zegoela, ze zuzeneko astear zegoen, ni hemen enbile leku guztietan partekatzen, hasi baino lehen, beraz, hemendikan, kaixo bire, kaixo egone, bueno, begira ze elegante jantzi naizen gaurkoan, korrikari merezi duen amaiera. Bueno, amaiera ez da korrikaren amaiera, da korrikaren bukaera. Kaixo, Imo! Zetakek emanaldi bat emango du gaur Bilbon lauetan, guaa! Zenbidia! Bueno, bukatuko dut partekatzen, banagoela hemen WhatsAppen ere partekatzen. Partukatu dut leku guztietan, así que ni sare sozialetan jarraitzen baldeman hauzue, animatzen zaituztet, partekatzera, era berean zuen lagunekin ere partekatzea zuzeneko hau, eta horrela denok kuadrillan Bilbora joaterik izan ez dugunok, komentatzeko. Begira, hementxe daude 11 taldeko kideak, hemendikan besarkada handiena, ze badakizue egon ginela aurreko igandean, duela astebete bertan, eta egin duten lana itzela izan da, bai furgoneteroek, bai zuzeneko 24 orduko emanaldiak egotea eurak bermatu dute, eta uste dut azpimarratzekoa dela egunetik egunera egiten duten lana. Idoia, egunon! Bueno, partekatuko dut, estorietan, egia esan estado hauek ez ditut inoiz jartzen. Bakarrik promozionatu nahi dudanean zerbait. Eski ze emozionantea, ez nintzen unkitzen hainbeste, bueno, egunero unkitu nahi. Eta nire lankideek badakite. Hau ikusten badaude, badagoela baten bat, ebendikan badakite nola nire intentsitate maila korrikarekin. Korrikaren ajea dira horiek, oso ondo. A ver, jarriko dugu. Vale, pues ya está. Eta orain hasiko gara, non? TikToken, gure TikTok maitean. Egin dezakegu apustu, zenbat iraungo dugu? Oso gutxi. Nork idatzi ote du lekukoaren mezua? Ekipo, a ver. Jarriko momentu batean, kasi erortzen naiz. Jarriko naiz ni, hemen handian, momentu batez. A ver, hemen. Isilduko dut, jarriko dut aurtengo abestia, ze, klaro, Imok YouTubeen esan duen bezala, badugu lan eskerga. Eta lan eskerga horrek suposatzen du... A ver, venga, arkakuso. Venga. Gaur, duela 10 egun, bai, ostegun batean, martxoaren 19, 2026ko martxoaren 19, atarratzetik abiatu, eta gaur Bilbon amaituko da 24. korrika. Irudi oso politak utzi dizkigu, hirian, herrietan, auzoz auzo, baina baita errepidean ere, aber maitiz, korrika, hau da, atarratzetik Bilbora, lekukoa ez da herri salto egiten, pasa edo iriziri edo auzoz auzo. Pasatu da,
eskuz esku. Eta eskuz esku pasatu den lekuko horretan, tartean honek eraman da, badago mezu bat. Mezu bat barruan, altsasun, gaizki pasatu genuela, lekukoa hasi ireki zelako, erori eta ireki zelako. Eta promes egiten dut, ez nuela mezua aldatu, eduki sortzaileen lana gorazarre egiteko. Promes egiten dut. Gero hortzera gertzen den, ja... Eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera, junkeraren fandango. Eta orain galdera da. Nork idatzi ote du lekuko barruko mezua? Zer? Kaixo, ekipo, kaixo. Euskara gara Korrika bukatzear dago, eta ez dakitzuek, baina nik unkituta nago negarrez. Osea, ez dakit nola kudeatuko dudan biharko eguna, osea, korrika ajea nola kudeatzen da. Zer modu zaudete Beñatez, ez noa Bilbora ezin izan dut, ni hemen Iruñetik nire aletxoa jartzen ari naiz. Hauxe da nire aletxoa, zuzenean denon eta Bilbora joaterik izan ez dugunok elkarrekin komentatzea. Zuek joango zarete? Kriston negargura nahika, totalmente. Bueno, jakin dudala atza oso erraz. Oso lasaia ere. A ber, ez dakit aukera duda hitzak baneatzeko. Bueno, jarriko gara... Atzo egin genuen bide bat ez dakit hemen atzo egon zineten pertsonarik dagoen, Naikari bai, Igone bai... Ufa, abestia pasatuko dugu, eski hori zen super puf. Ni Holandan bizi naiz, zuzenean ikusten egunero emotional beteta, literal, osea, gainera, klaro, ni gertatu zitzaiana izan zen, Nafarroa izan zela lehenengo egunetan, eta hor ni negoe como super gainera, astelenean lekuko eramateko aukera izan nuen, lankideekin batera, eta izan zen izugarria. Bueno, lehenengo buelta doa, 28 minutuko atzerapenarekin. Ezakitze pasatzen ari den momentu honetan bide batez, YouTubeen, osea TikToken zaudetenak pasatu YouTubera, ze ez dit ematen uzten. Ah, bale! Ulertu dut zein dela baina. Uste dut ulertu dudala. TikTok, egingo dugu gauza bat. Bale? Itxoin, Egingo dugu gauza bat. Pasako naiz itxiko dut zuzeneko hau. Eta pasako naiz berri zuzeneko egitera, ze bestela ez du zabalduko, bale? Orduan, TikToken orain itzaliko dut, baina hasiko naiz berriz. Gaur korrika bukatuko da, ze pena, euskera es un idioma... Bueno, aldatu eskolaz, osea, zer nahi duzu esatea, niri ez kontatu zure penak. Hala, oraintxe gaude. Naikari onena. Egunon, Lourdes! Zirkorrikarena, venga, itzaliko dut hau, eta piztuko dut berriz, TikTok, ez joan, adi egon. Benetan, TikTokek kentzen dit bizitza.
Venga, bagoaz. Naikari, jarriko zaitut moderatzale. Moderatzaile bezala, bale? Orduan, ikusten baldin baduzu Euskararen kontrako, Euskal Herriaren kontrako, kesi Espainia gora, Espainia bera, horiek blokeatu ditzazkezu edo isildu, bale? Baimena duzu. Jarri zaitut... Bai, egin ditzazkezu inkestak ere, A ber, jarriko zaitut oraintxe. Ya está. Venga, hasiko gara. Bueno, hau ere... Osea, ze pasatzen da, Igone? Ze pasatzen da? Bueno, hortxe doaz, aldapa gora abandon. Osea, eski, klaro, niri gertatzen zaidan Bilborekin, da, Karo, nik ikasi dudala urte duzez Bilbon, orduan, niretzat da nire bigarren etxea bezala. Orduan, da oso berezia niretzat. Tipi-tapa, abandon, tipi-tapa. Eta hortxe, hauek izango dira PNV-koak, lekuaren gatik, diot. Bai, EAJ PNV. Bai. Bueno, hor, atzokia! Hor, daitu! Lehenengo, moja, kaixo! Kaixo, pues ez daki, nor zara, gogoratzen zara nigaz. Osea, eske, ze jendetza. Zuentzat nola definituko zenukete aurtengo korrika? Nola definituko zenukete? Venga, zer korrika aurrengoa. Bai, imo, barkatu, ez dizuala kasurik egin. Momentu honetan, badoa... Guggenheimen paralelotik. Bilbora, Urepeletik Bilbora, abiadik korrika. Tsunamia, bai. Urepeletik Bilbora, aurten ez da Urepel, baina Atarretzetik Bilbora. Aurten jende askok parte hartu duela beste urteetan konparatua, baino, bai, hori egia da. Ados nago, izan. Ui, ze pasatu da? Bapatean? Ula? Imo, zuretzat, zuregatik, zurekin. Arkitektoak, korrika, Gora pankartan dauden emakumeak. Beti esango dut, gora pankartan dauden emakumeak. Bide batez, atzo egin genuela, nola da, tier lista. Korrika bestiak, nola geratu zen? Geratu zitzaigun, hola. Bueno, jarriko dut hemen.
TikTokerako, edo pixka bat ez dute asko ikusten. Bueno, gutxi gora bera. Garrantzitsuenak. Puf! Bueno, izan, bota dezakezu galdera. Gero beste gauza bat da, nik erantzuna ematea, edo zuk nahi duzun erantzuna. Oinatzek abesti hau du gustokoen top bat, hombre. Ekin azkenan ez dator. Penika, baina, bueno, hementxe gaude. Igone batu nahi baldin baduzu, edo ekin ere ez dakiten zuten egongo zaren, batu nahi baldin baduzu, gonbidatuak zaude. Berriz, bota dit, zergatik bota diazu. TikToketik ez dut ulertzen. Zer nahiago duzu Euskal Herriak independentzia lortzea baina erderaz egingo beharko gen. Nik ez dut Euskal Herriaren independentzia irudikatzen euskararik gabe. Nik nahi dut Euskal Herria euskaldun baten independentzia. Hori da nire erantzuna izan. Eta zuek zer nahiago duzu ez, klaro? Hemen gauza bat argi dago. Eta da, ongi entzuten hauzue, bai, ez? Igual musika pixka... Tsunamia izan da, kriston jendetza, korrika uste dut kilometro gehien izan dituena, lekuko aldaketa gehien izan dituena izan da, ikusi ditugu irudi izugarriak, unkigarriak, tsunamia esaten zuen Lourdesek, zer nahi duzu esatea, gaixo naikari! Orain, kontua da, nola aktibatu jendetza guzti hau egunerokotasunean euskeraz bizitzeko, euskeraz egiteko. Zer uste duzu behar dela? Osea, nik uste dut badela korrikara joatea bezala, ez? Iruditzen zait askok egin dutela baskwashing bat bezala, adibidez, konkisek. Eta konkis bezala entitate ekimen askok bere egunerokotasunean euskara erabiltzen ez dutena edo euskara inkluso zapaltzen dutena, gogoratu dezagun komisiones obrerasekin gertatutakoa zorionez ez dute parte hartu, baina kontua da nola aktibatu eta ez izatea baskugosin simple bat denok egiten dugula. Bai, Euskal Herriko festa handia delako. Kaixo, Asier! Baina, kontua da. Hau Euskararen aldeko festa da. Eta festa hau urteko egun guztietan egin dezakegu. Osea, ez bakarrik Euskararen egunean edo korrika dagoen urtean korrikaren egunean. Nik uste dut hor Euskaraldiak baduela ere zentzu handia ez, tartekatzen delako korrika eta Euskaraldia eta dela hizkuntza ohiturak aldatzea. Egia da gaur egun bizi garela oso hegemonikoa den bi hizkuntzen artean direla espainola eta frantsesa eta badaudela leku gure Euskal Herri maiteko eremu asko testu inguruak oso bestelakoak direla bata bestearekin. Osea, ezin dugu alderatu atarratze batean, Miarritz batean, Bilboko auzo ezberdinetan, Gasteizen, Arabar Errioxan, Nafarroako hegoaldean, Iruñ herrian, Elizondon, Sakanan, Zangotzan, edota Gipuzkoan zehar ere dagoen errealitatea. Konkisak ez zuen eraman behar dio, oso lotxagarria. Oso lotxagarria. Zuriketa handia egoten da korrikan, bai.
Baina kontua da, zuriketa horren aurrean, nik uste dut ja jendeak, osea, zuriketa horretan agerian geratu direla askok, oraindik gehiago beharko litzatekela hor agerian geratzen direnak, baina egia da ere aurten nahiko gardena izan dela alde horretatik, eta nik uste dut Komisiones Obrerasekoa ere nahiko agerian utzi duela. Orduan, kontua da, gu norbanako bezala ere, gure esku zer dago, gure esku dago. Euskaraz egunerokotasunean, ahal dugunean, uste gure testu inguruak ere baldintzatzen gaitu, euskaraz aritzea. Horrek esan nahi du guztiei euskaraz egitea ulertzen ez badute ere, ez. Baina, euskaraz lehenengo hitzak esan da ja pauso handiak dira. Bestetik euskarazko edukiak kontsumitu izan fisikoan, liburuak, aldizkariak, egunkariak, telebistan, telebistetako plataformetan, izan daiteke ere irratian, podcastak, baita ere, ja podcasten arira hartuta sarean ere euskaraz kontsumitzea. Geroz eta gehiago gara euskaraz sarean sortzen dugun eduki sortzaile euskaldunak. Ze euskal eduki sortzaileak Euskal Herriko edozein izan daiteke, baina euskaraz sortzen dugunak eta garrantzitsuena euskaratik, horrek badu garrantzia, ekarpena iruditzen zaidalako dela, itzela egiten dioguna gure jendarteari. Eta ez da hemen jartzagatik de, hemen gaudegu. Kaixo Afrika! Baizik eta, badagolako lan bat, eta hori nabarmentza ere garrantzitsua da. Aurten musika talde haunitzek eraman dute lekukoa, Zetak, ETS, Xutik, Bulego, Gozategi, bai, urrengo korrikako edizioan Arkakuso Euskal Edabideekin lanean nahi dugu, eta noski furgonetan speaker bezala ere. Bueno, nik uste dut datorren korrikarako furgonetan speaker bezala ikusten dut. Euskal Edabideekin lanean ere, baina agian beste formatu bat, ez? Nik uste dut egunero hemen 7-etatik 9 buelta horretan bildu garen guztiok, no? Kuadrilla polita egin dugula eta behar bat ere badagoela nolabait hau irudika, hau komentatzeko. Ez, ere uste duzu, Bueno, menudo speech bota dudana. Biatez, TikTok, herriaren etxaia. Afrika nahikari izan, kenduko dut, jarriko dut berriz, bale? Hau badakizue nire eta TikToken arteko harremanaren parte dela. Daukagu oso harreman toksikoa, TikTokek eta biok. TikTok utziko rika komentatzen. Eta Afrikak esaten zuen bezala bai, gutxi falta zaio. Garrantzitsua, korrika ez da amaitzen, ze korrika 2 urtean behin zoritxarrez egin beharko dugu euskararen normalizazioa lortu arte. Eta aikaren lana ere babesteko. Auzoz auzo, herriz herri egiten duten lana izugarria da. Eta hortxe daude irakasle, ikasle merezitakoa. Ai, kaixo. Kaixo TikTok, zer bau zaudete ni? Nago, triste, korrika, ez delako amaituko, baizik eta bukatuko delako. Gaur, Bilbon. 33 minutuko atzerapena darama. Berez, azkeneko kilometroa, badakizue azkeneko kilometroa egiten dutela aekako langileek eta lekuko barruan dagoen mezua idatzi duen pertsonak.
Orduan, pues hor ikusi beharko dugu bide batez. Nork uste duzue idatzi duela, Imo? Reskatatzen dut zure galdera. Nork uste duzue idatzi duela lekuko barruan eskuz esku Euskal Herria osoa zeharkatu duen lekuko horren barruan doan mezua. Nik nire porra egingo banu, osea, nik esango nuke nik ezakit, ideiarik ez, neskari, nik ez da. Baina nik nahiko nuke emakumezko bat izatea. Ezakit zergatik, dauzkat bi buruan. Bata, bertsolari edition, azkeneko ezen bertsolaria izan, orduan, bertsolari edition, datorren korrika berez, joaten baldin bagara, korrikaren Wikipediako horrira, ikusten badugu azkenekoak berez tokatuko litzateke Iruñan bukatzea datorren korrika, orduan nik esango nuke nafar bat izatea. Egia da aurreko korrikan idatzi zuena izan zela nafar bat. Tafaiarra, bera. Orduan, Asierrek dio Sarrik, Sarrionaindiak ja idatzi du, baina nire emakumezko ez den aukera bakarra da Sarri. Gero, emakumezkoen artean ditut bi aukera. Bata, Maili Antxoperena dela Nafarroako bertsolari txapelduna, eta bigarrena da Idurre Eskizabel kontseiluako, Euskararen kontseiluko presidentea, lehendakaria, ezakit. Maika. Bat eta bat, amaika. Pedro Sánchez, Julen, uste dut Pedro Sánchez ekezetze. Kaixo, Naikari, zer moduz? Bueno, Naikari, eta zuek neskari nork uste duzu? Nor gustatuko litzaizuke? Euskaldun izatea bezalako dudarik. Non hartu zenuen parte, nik sakanan altsasu baino lehen, lankideek eta lankideekin hartu genuen kilometroa eta hortxe ibili ginen. Eta begira, oraintxe daude hor Bilboko konpartsak, txupinerak, pregoilariak. Eske, izugarria iruditzen zait, nola? Naikarian, nor uste duzun idatzi duela korrikaren barruan dagoen mezua. Ala, Bilbon zaude, tope! Txoperena dudarik gabe. Bueno, ja, jartzen du 34 minutu atzerapena dutela, osea, geratzen zaie bueltatxo bat, baina ja daude amaitzear, gora Bilbo, neskari! Rika... A ber, txatean, nork uste duzue idatziko duela? Metaio, egunon! Bueno, berriz, osea, TikTok korrikaren etxaia, ja ez dut berriro egingo, Osea, benetan ez dit zuzeneko, osea, non dagoen emititzen... Ez zait, nire ustez elordik, berez ez da ohitura. Osea, ez da ohitura ze bera da korrikako arduraduna, orduan normalean izaten da kulturako norbait. Nik lehen esan dut, altsasun erori zen. Nik ez nuen mezu aldaketarik egin, por si acaso. Mesedez TikTok eskertuko nizueke pilo bat partekatuko bazenute nola da. Zuzenekoa, zuen historietan, zuen lagunei. Ni lemoan korrika ETB-en agertu naiz. Ole, alaia! Gaur Bilbora joango naiz. Oie, Afrika, esan didate, por cierto, Naikari, esan didate, Zetakek lehen jarri du imok txatean
Zetakek lauetan como egingo zuela kontzertua, baina de hecho, eske naiz gunean jartzen du, ez dakitze ordutan, arranoaren hegaldia o no seke. Bueno, indautxun dabil, korrika momentu honetan, 3.419 kilometroak. Hemen euskaldun izatea bezalako dudarik ez da. Bueno, zuzenekoan dago leku batean, korrikako ibilbidean dago beste batean. Pega. Handikan baitu korrikak hasiera berriak, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Betik Bilbora. Begira, zuzenekoan dago 3.400ean, 419 eta korrikako webgunean dago 3.411an. Osea, 8 kilometro hor galdu zarete pixka bat, Peio reparaz jaitsiko da helikopterotik lekukoa eskuan berak idatzitako mezua irakurtzera, momotxorreak tronetan zintzilik. Nei atzo zetakek jarraitu zidan, atzo TikTok. Naikari, tia! Zorionak! Horai sartu da indautxun, bai. Daude indautxun Bilbon, bai. Baina kuriosoa da, baina eske gaur Bilbon sarerako konexioa izatea, baldin baduzue zorionak. Bueno, potxo, egin du potxo, nire... Bilbora, Urepeletik Bilbora, denok korrika da. Ni naiz pertsona hori asmatzen dituenak letrak, bai, ba naiz. Bilbora, atzo neon flipping, osea, lol. Guau, fantasia, fantasia. Oye, a ver, TikTokeko jendea. Galdera bat, galdera serioa. Egingo dugu azkeneko saiakera nire irudiarekin bakarrik, eta hori ja, esaten baldin badit. Que patus morros, pues patus morros emango diodana nik. Iruditzen zaizue jartzen baldin badut berriz. Eta ja uzten dugu, sea lo que sea, botatzen badit edo ez, atzera, zuzenekoa, baina zuek erabakitzen duzue. TikTok. Bueno. Venga, Naikari, alaia, oraintxe gaude, bale? Venga. Berriz esango dut TikTok herriaren. Bilbora, euskara da kanporata denok korrikara. Badoa, Badoa. Begira, korrika bukatzearen onena izango da, ez naizela borrokatu beharko gehiago TikTokekin, baina ze mierda, haizue, zer nahi duzu esatea, da kaka galanta, benetan. Kaka galanta, kaka pastela total. Bat, biru, lau, bost, sei, zazpiatzi, hamar, Euskal Herria korrika, biru, lau, bost, sei, zortzi, behatzi, hamar, Euskal Herria korrika. Begira, jarri dezakedala testua, jarriko arroba arkakuso bat, venga, añadir. Kotxa hau adibidez. Komiksa,
hori ez da komentan, Maiti. Hau, da txegi. Piskat handiagoa. Adibidez. Hortxe. Ari. Orain korrika egin dut Bilbon. Aupa, oie Mikel, aupa. Gero engo duzu parranda, ez? Bueno, ikusten dugu hor San Mames fondoan. Bilboko katedrala. Kaixo neskari. Bueno, hau izango da azkenekoa. Begira, ja, esaten badit. TikTok jaunak que patu casa joango da bera. Eta lekukoaren barruan San Mameserako sarrera bip, ez? En plan, palko eta guzti. Mikel Fernández. Zer nahiago, nork uste duzu idatzi duela lekukoaren mezua? Zein ordutan jakingo dugu mezularia? Ba, berez, korrikako webgunearen arabera, 30 minutuko atzerapenarekin zeon. Bueno, hori ikusten dugu Euskaltzaindia, zenbat borroka Euskaltzaindiarekin. Laguntziz. A ber, kostatzen ari zaio kargatzea pilo bat ibilbidari. Hori da ja ibilbidea dagoela ere, plan, mesedez, oporrak behar ditut. Eman oporrak, arren, favorez. Ida korrika, komeni korrika. Bat pirulau posei. Ez dizue pena ematen abukatzeak izugarria, neskari, izugarria. Aika idatzi du nire ustez. Aika da antolatzailea. Normalean, gonbidatzen da pertsona kulturan esanguratsua den pertsona bati horretara. Giroa inpolita da, bai, eta gainera neskari da lehen egon garena komentatzen, osea, da urte bat izan dena ibilbide luzena, osea, kilometro gehien zeharkatu dituena Euskal Herritik korrikak, eskuz esku lekukoak, eta lekuko aldaketa gehien izan dituenak. Hor ikusten ditugu, aekako furgonetan egun hauetan egon diren kideak, euren jarduna ezinbestekoa da, guk hemen hau egiten egoteko. Bueno, GPS-a galdu dute. Osea, ja ezin da ikusi non dagoen. A ber. Bai, ez du jartzen zenbat geratzen den, baina nondik dauden eta zenbat jende dagoen ikusita, esango nuke bukatzear egon behar direla. A ber, badakit azkenekoa da abandon, ez du jartzen nork eramaten duen, katxikorretaz. Abandora iritsi behar dira, abandotik bera, urrengo abandon egongo da azkeneko lekuko aldaketa, nolabait esatearren, ze badakigu azkenekoa aekako kideek eramaten dutela eta bertara batzen zaiola lekuko barruan dagoen mezua idatzi duen pertsona. Eguzki atera da gainera dena gure alde, aupa, gora korrika, jo! Eski zeunki garria, osea, benetan, lehen egonaiz justo jarri dut eta zeuden Santutxuko irudiak, Santutxu izan zen ni Bilbora bizitzera eta ikastera joan nintzenean, zeharkatu, bizi izan nintzen auzoa, orduan izan da superberezia justo jartzea hor.
bueno, hemen ditugu Bizkaiko plaza eraikina eta Lab sindikatua Kutxabankeko langileak. Bueno, badoa aurrera. Ni Soloko etxen bizi izan nintzen urrunetik ikusi ditut. Eske, orain alondiga paretik pasatzen ari da, eske ze emozionantea, txikiz. Wow, eske... Amaituko da, aurrekoan areatzan amaitu zela esango nuke, bueno, behintzat duela 10 bat urtekoa, gutxi gora bera. Areatzan bukatu zen, eta gaur bukatuko da udaletxean. Begira, berreskuratu dute 22 minutuko atzerapenarekin. Eske, zeunkigarria izan behar duen momentu honetan furgonetan joatea, baina zeunkigarria hainbeste jendetzatzen duzula bultzatzen lekukoa eramatea. Osea, izan behar da, izugarria. Jope, harina izunkitzen eta dena, bueno, gehiago. Osea, eta furgonetako lana bezain garrantzitsua ere izan da kazetariena, ze badirudi txorakeri bat, baina ez da txorakeri bat, egon behar duzu hor, 10 egunez, goiz eta gauez, goiz atxalde eta gauez, nola ez, bertan gertatzen denaren berri ematen, detaile txikiak, historiak, 24 ordukoa ematen, osea, egon beharra dago, gainontzekoek jakiteko agurdalia, jakiteko zer gertatzen den, zer dagoen hor atzean, zer ez dugun ikusten guk 24 orduko horretan, kaixo! Korrika bukatu da, oraindik ez da bukatu. Badauka 22 minutuko atzerapena. Orain joango da, joango da Urkizu Zumarkalearen barna, hor azkeneko Maria Diaz de Aroko kalearekin hor egongo da lekuko aldaketa, pixka eta aurrera jarraituko du eta hortikan Pozasera joango da. Eta Pozasetik ja jeitsiko da. Bueno, ez dakit, eske badaude pare bat buelta. Ez dakit ja nora joango den, suposatzen dut. Ui, ibilbidea. No zaude, ibilbidea! Katxurretaz. Txiri buelta asko. Kaixo, mungikoa zara, oraintxe bertan dago Indautxu auzoan. EH Bilduk darama, hor ikusten dugu Iker Casanova izan daiteke. A ber. Iker deitzen da. Bai, Iker Casanova hori da EH Bilduko kidea. Zure korrika da, nire korrika dira guztiak Zunbeltz eta zurea? Eske zeunkigarria, eramatea, wow, zenbat jende. Bueno, eta aipatu beharra dago, suposatzen dut abandon egongo dela bigarren furgoneta zain joateko pare. Eta begira nor dugu hemen! Berriako lagunak eta Berriako lagunetan dago el primo nire lehengusua. Bueno, ez dela berez nire lehengusua, baina abizena partekatzen dugu Iñigo Astiz, kazetaria, idazlea, onena. Perez ez daki non dagoen, uste dut okertu dela zuzenekoz. Aupa Berria, bueno, edabide euskaldunak, ze garrantzitsuak diren, ze garrantzitsua den gure hizkuntzan, berriak, albisteak jasotzea. Ze garrantzitsuak diren ere tokian tokiko edabideak, gure herrikoak, gure baiarako albisteak ematen dituena, gure auzoko
Hauzan zer gertatzen duen kontatzen duena. Tipitapa, korrika. Tipitapa, korrika. Jarriko dugu pixka bat audioa, ber zer dioten. Zer gara? TikToken ezingo duzu ikusi. Hala, bai. Venga. Txandaldaketa. Iaia, lekuko hori aurrera. Hori. Eta euskeraz pantzeta. Korrika, tipitapa, korrika. Tipitapa, korrika. Zarra zara Bilbo. Ez dut Ederra zara Bilbo. Ez dut ulertuko zergatikan dagoen jendea sartzen dena. Gustoko ez duen zuzeneko batean besteen kontra egitera. Tio, osea, erosi bizitza bat. Osea, ze kontatzen didazu niri zure arazoak zuk uste duzulako Euskal Herria Espainia dela, pues zorionak. Agur, hau ez da zure lekua. Baina badakizu ez zer garen gu. Euskara gara. Zer izango gara ba? Euskara gara. Euskara gara. Tipitapa. Korrika. Tipitapa. A ber txatean. Korrika. Ederra, irudi, ederra. Tipitapa, korrika. Neskari, lasai. Oso azkar blokeatzen eta isiltzen ditut. Zirrara garria sortzen duzue. Tipitapa. Tipitapa, korrika. Tipitapa. Lasai. Rika. Berez, duela 10 minutu iritsi behar zen helmugara, bado 25 minutuko atzerapenarekin, hau da, helduko da, laurden gutxi aldean, momentu honetan Euskal Herriko bilgune feministak hartuko du lekukoa gutxi barru. Hortxe dago Euskal Herriko mugimendu feministak. Ondo etorri Euskal Herriko bilgune feminista. Gora mugimendu feminista! Gora mugimendu feminista! Zara oso divertigarria musika korrika. Zunbeltz ez dut oso ongi ulertzen esan nahi duzuna. Eibarren ere, Euskararen alde, feministok ere, Euskararen alde. Wow. Tipitapa, aeka! Tipitapa, aeka! Wow. Bilgune feminista. Bueno, ekipo lagunduko didazue TikToken, YouTubeen, Twitchen, zeiruretan batera zuzeneko egiten ari gara hemen. Partekatu ezazue mesedez TikToken, zuen storietan, zuen lagunekin, bidaliozue, DM bidez, WhatsApp bidez, dena bidaliozue mesedez. Wow, izugarria. Bueno, korrikako zuzeneko irudiak ikusi nahi baldin badituzue, TikToken eta YouTubeen ikusgai ditugu, hemen ez digute uzten. Aurreko edizioan eraman nun lekuko Auskar, ze sorte dunanik, aurten izan dut privilegio hori eramateko, bueno, hemen ikusten duzue, hau naiz ni. Ai. Jóvenes de Mallorca per la lengua. Ongi etorri 24. korrikara. Euskara gara, euskara zarete. Julen, arkakuson. Korrikak aizpak. Hizkuntza gutxiagotuen komunitate eta eragileak. Joe. Hizkuntza gutxituak handi direla. Gora munduko herriak! Gora munduko hizkuntzak! Gora korrikaren aizpak! Tipitapa!
Onena da, daukadala hemen prest. Aizpa ederrak ditu korrikak, aizpa ederrak ditu Euskal Herriak. Zer badakizu ez, korrika bezala, badaudela munduan zehar ere hizkuntza gutxituek egiten dituzten korrika antzekoak, adibidez herrialde katalanetan badute korrilengua, aurten ere korrilengua egongo dela. Eta orain gure eskudagok hartu du lekukoa ze amaiera kilometroak. Beste behin ere, beste korrika. Gora bihotzak, hori da neskari. Euskara gara, euskaraz zarete, euskaraz bizi nahi duen herri bat aldarrikatzen. Ezakit nork galdetu duen lehen, ea nola nahi nuen, ea zer nahiago nuen, ea Euskal Herria independientea, baina erdalduna edo orain bezala geratu. Nik nahi dudana da Euskal Herri euskaldun independientea. Euskal Herri euskaldun bat. Euskara izatea gure hizkuntza. Gure kultura. Hala da, baina oraindikan asko leku zertzara jurru bat. Ez jurru bat. Jurru negartia. Ruiu unkitua. Tipi-tapa korrika! Bueno, autonomian barrena sartu da, la kasilla parean dabil. Hemen da, Bilbon da, Bilbo erdi-erdian. Azken kilometroak, kontuz, pivotiak. Kontuz, pivotiak! Poliki, atzeko jendea ere batu daite. Poliki, lasai. Eta uste dut... Ia, bukatu ditugu gaurko lanak. Bai, zuk uste ez, nik uste dut autonomia bete-betean dagoela. Orain la kasilla parean esango nuke. Osea, la kasilla pasatuta gean. Eta egiten diren beste aldarrikapenak ze lotura dauke korrikarekin. Nola? Ez dut ulertzen, Edu. Pankarta ostean, eta txukun eta elegante. Ongi etorri Euskal Herria autonomiatik. Korrikara. Euskal Herria anitza gara. Harrera herria gara. Elkartasun herria gara. Euskal Herriak 11 kolore ze garrantzitsua. Euskara harrera hizkuntza da. Korrikarekin, ezakit, euskararekin baldin badute aldarrikapenak eta gero korrika azkenean norbanakoz osatutako ekimena da. Norbanakoek eraman dezakete ere nahi duten aldarria kamisetan Nike marka eraman dezaketen bezala. Horrekin ez da arazorik gertatzen. Poliki, baina etenik gabe, poliki bai. Zer dutan amaitzen da, bukatzen da, berez, duela 15 minutu iritsi behar zen Bilboko udalera. Edu, hor zu izango zara, baina egia da, Espainiako banderak euskara jazartu duela. Espainiako banderaren pean egin diren gauza askok. Así que zuk ikusiko duzu ea estatu edo zapaltzaile baten bandera eraman nahi baldin baduzu. Uste dut ez dela tokia. Eta egiten ditugun gauza guztiek euren ondoriak dituzten bezala, horrek ere ondoriak izan ditzazke. Eta noiz ailegatuko da, 30 minutuko atzerapenarekin doa. Utzi behar dut zuzena, apena ematen dit, plazer bat. Eskerrik asko neskari. Eta, animatzen zaitut jarraitzera sortzen dudan edukiaz galtzeko. Nik azpimarratu nahi dudan erabiltzen dela ekimen hau beste helburu batzuekin. Hori zure ustea da. Era berean ere erabiltzen den bezala euskararen kontra egiteko edo zerren aurka egiteko.
argiago ez oso iritzi desberdinak ditugula edu. Eta ja ez naiz gehiago horreta esakor. Edo non euskaldun naiz eta jendeak jasan ezarren. Hori da, Oskar. Gu euskaldunak gara. Ez bakarrik Euskal Herrikoak izateagatik, baizik eta euskara dugulako. Eta lekukoa irekiko dute ailegatzen direnean baian hartz eta jakingo dugu nork idatzi duen ere mezua. Bueno, nik ez dut uste, ikurriñarekin egiten duten moduan bere ganatzen dute. Gainera ez zaude esaten pertsona proposenari. Nire ikurra Nafarroako bandera da, así que horrekin jai duzu nirekin. Arkakuso, ez zenuen zuk idatziko mezua. Bai horixe, korrika, aurrera korrikalariak, poliki, azken kilometroak, azken txampa. Errax? Aurrera, tipi-tapa. Zuk baduzu informaziorik? Eske badut hemen, nire ondoan teletransportazio makina, eta egia da horrela agertzen naizela, etikoarekin, ez da era Manuelako, baizik eta altsasun Emanuelako kanbiazoa. Harrera elkartea. Ongi etorri, 24. korrikara. Euskal Herria harrera, herria da. Zer jarriko zenukete zuek, idatziko bazenukete? Niri zaiena egingo zitzaidan mantentzea, nola da, sekretua. Eta begira, harrera elkartea, ze garrantzitsua egiten duten lana. Ikaragarria, zirraragarria, ikusten duguna. Hau jendetza, hau korrikalarien uholdea. Hori da, korrikalarien uholdea. Uholde itzela. Agur Edu. Belaunak bebai, barne emozioak, taupadak abebai, Tapa, tipi-tapa, korrika. Tipi-tapa. Korrika. Horixe, korrika. Aramburu! Korrika oso bat. Ai ama, zeunkigarria. Badago hemendikan Bilboko norbait, esateko zehazki non dauden. Berez, egon behar dute Zabalburura iristen. Nik esango nuke Zabalburura iristen ari direla. Eta orain, lekuko aldaketa egon beharko luke, gutxi barru. Eta azken kilometroak egiten. Pues ez, egongo dira Zabalburutik bera. Bizi daukagoz. Eta txanda aldaketa. Poliki txanda aldaketa. Alderdi politikoak ditugu hemen. Euskal Herria Bildu, EAJ, Sortu, eta geroa bai. Gaurkoan, 24. korrikan, lekuko honek batuta. Bueno, behintzat ez dute Amurrion bezala egin. Ikusi duzu, Amurrioko irudiak. Amatxo maitia. Ze hau zolotxa, PNV-ko horrek egin duena. Kale mugimendua sustatuz. Ondarraldiari aurre egin nahiez. Eta zuek, erakundeetan, finalitu. Ondarraldiari aurre egiteko. Tipi-tapa, korrika. Bai, autonomian daude orain iritsiko dira Zabalburura. Ai ama, ze irudi politak, osea, ze jendetza ikusten den fondotik. Osea, TikToken zaudetenak ari zarete galtzen, ez sentitzen dut, baina TikTokek ez dituzten jartzen. Prestatuko dut, badazpada EITB-ren zuzenekoa, ze ez naiz fido, karo, gero egitea desdoble. O doblete, a ver. Lasai, poliki. Euskal Gehiengo Sindikala, gaurkoan ere,
euskarak batuta, korrikarekin bat, esteilas, ela, lab, ene, etxalde, iru eta eseka. Euskararen lekukoari heldurik. Tipi-tapa, Tipi-tapa, korrika. Tipi-tapa, tipi-tapa. Gora lab sindikatua, bega, haupa! Gora Euskal Langileria! Gora Euskal Langileria! Euskal Langileria! Gora! Gora gehiengo sindikala! Gora! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa, korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Lantegiak euskaldundu behar ditugulako! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Bueno, Hurtado de Amezaga kalea Bai horixe! badoaz. Korrika! Aupa Baskara! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Hemen Bianeren gazta ere jaldute batzuk. Euren partez eskerrik asko. Jo, eze promozioa, papatean. Baskaran gaztak. Kaixo naik, ahalera ikasteko zer komentatzen didazu. Txandeldaketa. Taulak ikastea. Hori zuzenena, baina orokorrean ikasteko euskal edukia kontsumitzea. Baduzu YouTubeen, baduzu TikToken, badituzu podcastak pilo bat. Eta horrek ahalera ikasten lagunduko dizu. Hemen gara. Hori eta klasean ere adi egotea. Viva Siberua! Biba! Uemak eta udalbintza patzuergoak darama orain. Eta Bilbon gara, Bilbo handian. Birba! Bilbon gara! Mendebaldean. Tapa, tipi-tapa, korrika. Tipi-tapa, tipi-tapa, korrika. Bueno, jendetza korrika, jendetza alboetan. Abando tren geltokia ikusten genuen hor parean. Zirraragarria da! Ze polita. Ai, ukitzen ari naiz. Ederra Bilbo izugarria. Aupa, jo, txitsipurdi jartzen ari zaitara bat zuzeneko osoa txitsipurdirekin. Oie, zuek nola bizitzen ari zarete? Ni bezala ez baduzue aukerarik izan, Bilbora joateko. Ni nago triste, nago pozik eraberean. Nahi dut jakin nork idatzi duen testua. Zerk esaten duen testua. Ezinbestekoak zarete, Ekimen. euskara izaten jarraitzeko. Elkarlanaren beharra dugu. Tipi-tapa, Gora tipi-tapa. Euskal Edabide Euskaldunak. Gora Edabide Euskaldunak. Tipi-tapa. Korrika. Tipi-tapa, Tipi-tapa, korrika. Bale, geratzen zaizkigu, orain lekuko aldaketa bat bi, Azken kilometroetan, bi lekuko aldaketa eta gero ja azkenekoa aikakoek hartuko dutela. Kaixo, joven soi 666. Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika. Bihontzeko taupadak Ai, abandora iristen. Tipi-tapa, tipi-tapa! Hezkuntza eragileak. Gora! Dardarka ditugu! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hezkuntza eragileak. Ongi etorri korrikara. Eige gurasoen elkarteak, ikastolak eta sortzen. Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika. Ze jendetza ikusten den. Ezakitzuek, baina ni nago super unkituta, osea, benetan. Gora hezkuntza nazionala! Gora! Tipi-tapa, Tipi-tapa, korrika. Tipi-tapa, korrika. Bueno. Korrika!
Ai, ai, ai. Zetik gatoz, Bilbon gara, herri bat gara, hizkuntza bat dugu, tipi-tapa, tipi-tapa. Ay, ama, que se me los comen. AEK, gora AEK, gora AEK. Begira, hauek dira AEK-ko langileak izango dira. Hemen dira, Euskalgintzako jendea. Euskalgintzako jendea. Gora Euskalgintza. Begira, Idurrezki Isabel, hor dugu nire hautagaietako bat. Izango da, ez da izango. Falta da azkeneko lekuko hartuko dutela AEK-ko langileak. Ikusten da jendetza, alboetan jendetza fondoan. Haze garrantzitsua. Ekainak 13an denok Iruñera, Pizkundea, badugu zita. Lourdes, bukatzen da udaletxean, esango nuke. Orduan honek esan nahi du Idurre ez dela. Tapa, tipi, tapa, korrika. Ekainaren 13an denok Iruñera. Herri bat gara, hizkuntza bat dugu, Euskal Herrian. Euskaraz, Euskal Herrian, Euskaraz, Euskal Herrian, Euskaraz. Aurrera, korrikalariak, tipi-tapa, Tipi-tapa, korrika, tipi-tapa, tipi-tapa. korrika. Ai, zunkigarri ekipo, osea, ez dakitzuek baina ninago superunkituta momentu honetan. Nola zaudete zuek? Ekainak 13, Iruña, tipi-tapa. Ekainak 13 Iruñera, Euskal Herriko hiriburura. Bai, ala bai. Hore, astitu zendo, eskerrik asko, tipi-tapa, Tipi-tapa, korrika. Hemen gara, Bilbon gara, Euskal Herri osoa zeharkatu dugu, tipi-tapa, tipi-tapa. 10 egun ostean martxoaren 19an atarratzetik hasi eta orain Bilboko udaletxera iristen ari da. Lekukoa eskuz esku pasatu ondoren, zer jarriko du barruan? Nork idatzia izango da? Orain ikusiko dugu segituan AEK-ko kideek hartuko baitute eta bertan egongo da ere idazlea. Nork idatzi ote du? Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika! Eta prest, azken kilometroa. Lasai. Korrikalariak, mesedez, lekua. Korrikako arduraduna eta korrika batzordeko Tito Serrano. Hau bai parea. A ber, ikusten dugun norbait ezaguna. Poliki. Hemen dira. Hori ikusten dugu korrikakoa, ikusten dugu Xabi Gartzia. Nazio Kontseiluko kidea eta Ipar Euskal Herriko ekidea Elori Frantsesena. Gola Lapurdi euskalduna. Gola de Nafarro euskalduna. Gora! Tiba Siberua. Viva! Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika! Tipi-tapa, Ai, tipi-tapa. ze emocionante equipo! Aize Otaño, Nazio Kontseiluko kidea eta Gipuzkoako kidea Amaia Larrañaga. Gora Gipuzkoa euskalduna. Tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika! Gora AEK. Gora alfabetatze euskalduntze koordinakundea. Gora! Gora AEK. Tipi-tapa, tipi-tapa. Maialen Begiristain, Nazio Kontseiluko kidea eta Arabako ekidea Amaia Lasaga.
Txalo, ekipo, txalo. Araba Euskalduna. Txalo, azkenekoak izango gara Nafarrak zen, Nafarroa bukatuko da urrengoa. Joaten baldin bagara, sartzen baldin bagara. Hemen da korrika, hemen da aeka. Tipi-tapa, tipi-tapa. Normal egotea inunkituta. Tipi-tapa. Eta hemen dator Nafarroa. Xavier García, Nazio Kontseiluko kidea, eta Nafarroako ekidea Patxi Flores. Gora Nafarroa! Gora Nafarroa Euskalduna! Gora! Gora Nafarroa Euskalduna! Gora! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Hain bizkaitarrak? No? Lourdes Etxezarreta, Nazio Kontseiluko kidea, eta Bizkaikoa ekideren Anemiren Uribe. Gora Bizkaia Euskalduna! Gora Bueno, Bizkaia Euskalduna! non dago idatzi duena. Osea, iritsi behar da, ja! Nik ez dut ikusten hortikan nire hautazkoak. Atarratik Bilbora, Euskal Herri osoa zeharkatuz, AEK-aren mezua zabalduz, Euskal Herri osoa euskalduntzeko lanean. Gora AEK! Hortxe daude. Gora Korrika! Gora! Gora Euskal Herri Euskalduna! Gora! Tipi-tapa, tipi-tapa! Gora Nafarroa Euskalduna. Tipi-tapa, Bueno, pues azkenean baziren bertsolariak. Eskerrik asko, AEK! Behonda gizuela, AEK! Eta bezu... Oh, F. Azken uneraino jarraituko du oinatzen horekin zauden. Aiaski hemen Iruñako familia bat... Iruñako ez, Iruñeko, mesedez. Iparraldeko euskaldunak baita ere eta hemen Iruñarrak, egunon familia. Iruindarrak. Bueno, Iruñatik etorri zarete zuek. Iruñetik. Eta diguztu, ze plan daukazuen gaurko, korrikarik egin ote dezuen, zain zaudeten. Pasatu nahi zauna, ze berez emisioa hor begiratuko dut 11 telebistokoa. Eta, bueno, egin dugu pixka bat, eta gero, egun pasa hemendik, bai. Igandean ez da pasada. Ea ze emisioa duen 11ak. Jendetza ikusi genuen, zer moduzko eguna izan zen, nolako korrika saio egin zenuten? Egin genuen, Atarrabian, korrika. Begira. Eta... Zenkigarria. Pasatzen bialdi. Txoin. Bueno, idazleak ditugu hor Oian Arana. Taldean. Itxura du. Gazte talde bat ikusten dugu. Ai, zeukigarria ekipo, joe. Mezu gaztea datorrela dirudi, Laski. Ez dugu asmatu. A ber, mezu gaztea baldin bada, ea sareekin zenolako ikuspegia duen. Espero dezagun ez izatea besteak bezain katastrofista. Osea, zeunkigarria izan behar duen, osea, imaginatu hor, oinez, begira ze jendetza dagoen. Korrikaren azken kilometro, azken metroak zuzenean, Bilboko udaletxera iristean jakingo dugu. Lekukoak zer gorratzen duen, ze mezu dagoen. Eta irudian ikusten duguna. Zazpi gazte. Zazpi gazte izango dela Euskal Herriko txoko bakoitzekoa. Eta zein den Nafarra, zapia ongi jartzen dakiena. Hori da nire bozka. Eta argazkia honela osatuta, zazpi euskal gazte ikusita,
zazpi lurralde ere bagara, euskara gara. Eta zazpi mezugile, ez da hilaski. Ba, lehenengo aldiz, zazpi egile izango ditu, mezu horrek iritsi dira, gazte hauek ikusten dugu besteak beste. Nire bozka da, Nafarra dela, edo betaurreko duna, edo izkinan dagoen altuena. Helene Mingui zinemagilea, Oier Inurrieta, Aitzol Gilde San Vicente, Salbat Altzugarai, Berriako kazetario bebai bertsolaria, Beñat Jusue, eta hortxe zazpien artean osatu dute, aurtengo korrikaren mezua. Bueno, ez dugu asmatu, Gasteiz, Ez dugu asmatu. Eskoriatza, Barakaldo, Tutera, Gora Tutera! Lapurdi, Xeuta, Hendaia eta Urepeletik datorrela mezua. A ber zer dioten. Jarriko dut altua, bueno, nahiko altu dago, ez entzuten duzu, bai. Osea, ze izugarria, Jendetza. Txalo, venga, zuen etxean ere, txalo. Kaixo Egone. Zazpi mezulari, zazpi herrialdetatik eta euskal belaunaldia. Egunon Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Lapurdi, Nafarroa, Beherea eta Garaia. Egunon! Eta Siberua. Heldu gara, iritsi da 24. korrika Bilbora, zorionak Euskal Herria. Eskerrik asko, bihotzez, hemen zaudeten guztioi. Baita etortzerik izan ez duzuenoi. Telebistan ikusten ari zaretenoi. Bueno. Edo bihotza gurekin duzu. Eta sare sozialetan ere, hemen gaudela. Eskerrik asko, eta zorionak korrikan parte hartu duzuen guztioi. Txalo. Venga, equipo, txalo. Eskerrik asko eta zorionak lekukoa gau eta egun. Eskuz esku eraman duzuen guztioi. Lekukoaren atzetik joan zareten hoi. Hori da, Aranburu, eta Arkakoso ikusten ari garenak. Noski. Espero ondo egotea guztiok. Bai. Eskerrik asko benetan, 24. korrika hau, horren parte hartzailea eta arrakastatsua egin duzuen euskaltzale guztioi. Duela 11 egun abiatu ginen atarratzetik. Aurrera korrika, aitzina, oiukatu zuen anek. Argi esan genuen orduan, Bilboraino ekarriko genuela korrika. Euskal Herria ekialdetik mendebaldera zeharkatuko genuela. Herri oso bat lotuko genuela. Eta herri oso bat bizirik sentiaraziko genuela. Eta lortu egin dugu. Eta lortu dugu, begira ze irudiak, dago areatza guztia beteta. Bidean euskara gara, ozen oiukatu dugu. Eta lortu dugu, hemen dago lekukoa, ongi etorri! Gora lekukoa!
3.675 kilometro. 3.400 lekuko hartze, baino gehiagoren ostean, hemen dago lekukoa. Eta zer dago lekukoaren barruan? Maitasun eskutitz bat. 24. korrikaren eskutuko mezua. Euskal Herriko 7 herrialdetatik datozen gazte hauek elkarlanean sortu duten mezua. Biba zuek! Lekukoa hola duenari, gero bukatuko du besoa pixka... Leire Casamayo Elkegaray! Elene Menju Larrinaga Bilbao! Que maja, nik ere egingo nuke horrela, ez duke jakingo. Edo horrela. Aizkol Gil de San Vicente Pla! Oier Inurrieta Garmendia! Beñat Josué Rosano! Oiana Arana Cardenal! Eta Xalbat Alzugaray Etxeberri! Aupa! Pues nada, izango da Nafarra esan ez dudan bakarra. Gazteok, Euskararen etorkizuna zuena den bezala, zuena da orain lekukoa. Zuona da hitza, zuona baita mezua. Aurrera! Ze garrantzitsua, Mezua 7 gaztek ematea. Asko gustatzen zait egin duten aukerak eta benetan. Herrialde bakoitzeko bana. Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura jasatu dugu gure egiaren gorpuzkera. Hatxanturik baina itzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lujean ejotuz. Korrika dabilenean, izerdiz betetzen den gorputza da gurea. Borrokaren eta desiraren aztarnak aho daramatzana. Korrika dabilenean, taupadak azkartzen zaizkion gorputza da gurea. Asaldatu egiten dena, nekatu egiten dena, unkitu egiten dena. Korrika dabilenean, indar behitzen den gorputza da gurea. Etengabeko eraldaketak aberasten duena, beti aurrerantz doana. Txalo, txalo. Soitatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu. Basa, asfaltoa, belarra, area, zapaldu dituena. Lur zati bakoitzeko berbak ikasi dituena. Pauso sendoz dabilela dirudi, baino zalantzatia ere bada gure gorputza. Birpentsatu zalea, beharrezkoa denean iritzia aldatzen duena. Gure gorputzak esan nahi duen dena euskaraz da. Baina ez du esan nahi bakarrik euskara. Egin nahi du berba nekeaz, pozaz, botereaz, minaz. Egin nahi die horro batzuei eta irri besteei. Zenbat gara galdetzen genuenok, nortzuk garen ere jakin nahi dugu orain. Nondik garen, zergatik egiten dugun hau guztia, zerk sortzen duen gutasuna. Euskara gara diogu, ez euskara naiz.
komunitateaz ari gara. Besoa zabalik dagoen gorputzaz, zeinak leihoak dituen begietan. Urrats bat eta bestea, gorputz bat egin dugu denona. Ez dezagula ahaztu hori, bihar, bakoitza berera itzultzen garenean. Euskarak egin du gorputza. Hizkuntzak eraldaketarako tresnak dira. Leku bat ematen digute bizi gaitezen. Euskarak herri hau eman digu. Horregatik mintzo gara izateaz, egiteaz. Euskara egin egiten da, baina izatea ez da edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan, borrokan. Guztiz ados esaten ari direnarekin. Ezakitzuek, baina... Urrats bat eta bestea. Aurrekoei jasoa dakargu ahots berrietan. Onaino heldu gara, bai, baina ez gara iritsi. Oraina berehala amaitzen da. Azal berrituta datoz munstro zarrak. Baina gorputz bat sortu dugu. Askotarikoa, konprometitua, indartsua. Eta gaur hemen badago, egongo da bihar ere. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Aurrera goaz, bagoaz! Oie, gustatu zait. Faltatu izan zait, agian irakurtzea aldaketa egitea, baina gustatu zait ideia. Eta gustatu zait ere gaztak izatea, como beste gaztei ez, eskua luzatzea. Ez dakitzuei, baina niri gustatu zait. Esan beharra dut, gustatu zaidala. Agian esaten ditugu... Eta orain AEKaren izenean, AEKaren nazio kontseiluko ordezkaria, Lourdes Etxezarreta Artabe. Agian oinarrizko gauzak esango ditu, baina, bueno, niri oso garrantzitsua iruditzen zait, bereziki gaztei interpelazio hori. Eskerrik asko bihotzez, guzti hoi. Eskerra unitz... Eta, bueno, orain ikusiko duguna ere garrantzia handia izango du, justo korrika baino lehen Komisiones Obrerasikin gertatutakoa, eman diren baskuosinak, suposatzen dut ere errigorari ere nola baiteko aipamena egingo diola. Egin duzuen ekide guztioi. Eta korrika antolatzen lagundu diguzuen denoi. Eta eskerrik asko, 23. korrikatik ona galdu ditugun ekidei. Bezarkada erraldoi bat haien zenide eta lagunei. Iritsi da bai, Bilboraino. Iritsi da korrika. Herrialdetatik datozen gazte hauen mezua. Euskal Herriko 7 gazte, herrialdetatik bana. Gure herriko gazte euskaldun eta euskaltzale guztien izenean. Leire, Helene, Aitzol, Oier, Beñat, Oiana eta Salbat. Zoiutatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin duzue. Urrats bat eta bestea, aurrekoi jasoa dakazue ahots berrietan. Esan duzue, onaino heldu garela, bai, baina ez garela iritsi, aurrera goazela, eta galdetu diguzue, bazatozte? Erantzuna, biztan dago, bai. Bagoaz korrika, eman euskara elkarri.
Euskal Herriko gazte euskaldun da euskaltzale guztiok, hartu lekukoa, bagoaz zuekin pizkunde berri batera. Hori da gakoa, gazteoi. Gazte, baina ez horren gazte zareten guztioi. Euskaltzale eta euskaldun guztioi. Y también a las personas que todavía no habéis dado el paso de aprender euskera. O person qui non pas encore fait le pas d'apprendre le basque. Ikasi eta praktikatu. Praktikatu eta ikasi. Euskaltegietako ateak zabalik dituzue. Tenéis las puertas de los euskaltegis abiertas. Les portes des euskaltegis sont ouvertes. Zeren eta hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Un pueblo que no tiene lengua no será pueblo. Datorren urtean jubilatuak. Eta gu euskara gara. Euskara gara! Zer gara gu! Euskara gara! Euskara gara bai! Euskararen herria gara. Eta behin eta berriz esan dugu, gure herrian badago guztiontzako lekua. Berdin dio zein diren azal kolore, jatorri edo euskararekiko ezagutzak. Denon artean eraikita, azkenean aurkituko dugu gizarte zapalkuntza orotatik babestuko gaituen komunitate berdinzale eta zabala. Euskal Herri feminista, antirrazista, goxoa eta euskalduna. Buah, es que... Ze jendetza ekipo. Baina hori dena lortzeko ezin da euskararen etorkizuna borondate hutsaren esku utzi. Euskara eguneroko erabaki bat da. Egunero hartzen dugun autua. Egunero aktibatzen dugun konpromisoa. Denon ardura da, herritarrona, eragilena eta instituzioena. Eta batez ere, ordezkari politikoei dagokie babes juridiko eta politikoa ziurtatzea. Nafarroan euskarak ofizialtasuna behar du, Nafarroa osoan. Beharrezkoa da azken batean, euskara ikastea doakoa eta irisgarria izatea. Euskararen ezagutzaren unibertsalizazioan urratsak ematea. Eta erabilerarako espazioak sortzea, garatzea eta elkarlotzea. Txalo. Ez gara folklorea, ez gara folklorea, euskara gara. Milaka eta milaka euskal herritarrok garbi adierazi dugu, 11 egunez, gutxieneko zein hizkuntza eskakizun nahi duen herri honek. Euskal Herri euskalduna. Hori da gure gutxieneko hizkuntza eskakizuna. Euskal Herri euskalduna. Euskal Herri euskalduna. Euskal Herrian, euskaraz, sare sozialetan, euskaraz, Euskal Herrian, euskaraz, sare sozialetan, euskaraz. Gora eka! Gora Euskal Herri euskalduna! Gora! Txalo, txalo, venga. Bueno, pues amaitu da. A ber, zer diote... Ba, hortxe, zuzeneko irudia Bilbotik une honetan eguerdiko ordu bata, eta 9 minutu amaitu da ekitaldiakin. Amaitu da ekitaldia, por si acaso. Azken ohar bat. Azken ohar hauek entzuten, baina gaurko eguneko egitarauari lotutakoak izango dira. Begira hor, ekinea, Sagasti eta Iazki Serrano, elegante biak, alabiak.
Garrantzitsua da, emakumeak ere egotea, Hor lehenengo oso erraz utzi dute gutxieneko eskakizuna, hizkuntz eskakizuna, Euskal Herria euskalduna dela eta ekak mai gainean jarri du gainera, ez da polemikarik falta izan, azken egunotan, uste dut gutxieneko hizkuntz eskakizunari dagokionean titularra eman duela ekak eta hori entzun berri duguna. Jendetza, txaloka honetan udaletxe aurrean gaude, berehala ekako kideekin hitz egiteko aukera izango dugu, eta mezua idatzi duten gazteak ere etorriko zaizkigu holtzara, eta ze metafora handi bai 7 gazte, lurralde ezberdinetako 7 gazte, eta guztiek gorputz bakarra osatzen dutela aldarrikatu dute, eta, eurena dala, etorkizuna besarkada horiek orainean gaude, baina eurena da etorkizuna, eta deialdi argia egin digute, aurrera goaz, Euskara eta hemen gaude esan dute gainera, eta lehen hitz horiek pixka bat berreskuratzen hasita, Euskara eta hemen gaude, 7 euskal lurraldeetako, 7 euskal gazte, ordezkaritza horrekin osatu nahi izan du ekak aurten mezua, eta mezu horretan islatzen dena, Euskara ikasi bakarrik ez praktikatu egin behar da, eta babesa ere behar du gizartearena, instituzioena, eta egunerokoan Euskaraz bizitzeko berme horiek jarri beharko guztiona. 11 eguneko lasterketa erraldoia izan da korrika 2175 kilometroko eta jendea dantzan. Bai, osatu dute Euskal Herrian barrena egin lasterketa eta 2236 lekuko hartze ikusi eta gero azkenekoak zuzenean ikusi ditugu eta hortxe 7 gazte hoien mezua Euskal Herriari lekukoan eskuzez. Irudi hauekin jarriko diogu amaiera, emango diogu amaiera gaurko saioari, elkarrizketak egiten ari dira, hemen parrandan ere bagara mezua argia da, gure esku dago ez bai, norbanakotik hasita, baina modu kolektiboan Euskararen kontrako larraldi honi aurre egiteko, egunerokotasunean Euskara erabiltzeko, Euskaraz bizitzeko autua egitea, eta nik zer esango dizuet, Euskarazko edukia sostengatzea ere, eta Euskarazko edukia kontsumitzea baita sareetan ere, sareetan Euskaraz bizi behar gara. Ez bakarrik kontsumitu Euskaraz, partekatu historiak, argazkien testuak, nahi duzuena, mezuak, blogak, dena Euskarak behar gaitu, Euskara gara, eta sarean ere, Euskara ere bagarelako. Orduan, honekin, bukaera emango diogu, egun hauetan hemen sortu dugun, korrika komentatzen sortu dugun espazio honi, plazerra izan da zuekin guztioekin egotea, eskerrak eman nahi dizkizuet egunetik egunera txatean ibili zaretenak, txatean agian ez, baina ikusten egon zareten guztioi, eskerrak eman nahi diet ere, hemendik egunero pasatu diren pertsona, eduki sortzailei, aktorei, bikoizlei, Asier, Ian, Andrea, Andoni, Arrol, Igone, ongietorriak izango zarete beti hemen, ongietorriak izango zarete txatean eta ikusle modo boyer. Egon zareten guztioi, plazerra izan da egun hauetan zehar zuekin batera hau egiten egotea. Espero dezagun urrengo korrika batean aurten lekukoa eramatu dan bezala, edo lekukoa eramateko privilegio izan dudan bezala, Iruin herrian akaso, furgonetan, hor espikerrana egiten egotea, hemen zuek animatu zaituztedan bezala, baina bertan furgonetatik animatzen egotea, eta bestela ere, egunerokotasunean, hemen jarraituko dugu, jarraituko dut nik, eta baita, ni bezala, gaur egun edukia sortzen ari diren Euskaldunak. Izan TikToken, izan YouTubeen, izan
Instagramen, izan blogen bidez, izan Mastodonen, Fedibertsoan, izan saretan, formatu ezberdinetan, bideo, podcast, argazkien bidez, denak euskaraz bizi ahal izateko, euskarazko edukia behar dugu, sortu, kontsumitu, eta baita bizi. Beraz, hemen utziko dugu, plazerra izan da, eta kalean ikusiko dugu elkar. Eta, ekainaren 13an, denok Iruñera. Aio kuadrilla, plazerra izan da, aio, muxo asko. Atajatzetik Bilbora.